The Pope is dead. The throne is vacant. And therefore no need for faith. Vale, gracias compañeros. Bueno, bienvenidos a una nueva rueda de prensa del festival. Ongi etorri prentsaurreko honetara, konklabe aurkeztuko dugu, dakizuen bezala, sail ofizialean programatuta dago, lehiaketa barruan, ura aurkezteko Eduard Berger daukagu bertan, zuzendaria, zuzenean galderak egiteko aukera emango dizuegu. Hello, Marco Consoli from Italy. Marco Consoli, Italiakoa. Ni galdetu nahi nizuke, orain dela egun batzuk historiaren erdigunean egon zinen, hango zinemaldian, eta jakin nahi nuke zenolako erreakzioa espero duzun Vatikanotik, ez liburu hortzegoen, baina filma beste gauza bada. Pertsonaia batzuk ikusi ditugu, italiarrak direnak, eta jakin nahi nuke zergatik Tedesco kardinala hain presente dagoen. Behar bada, prozesua zerbait esango diguzu, ez? Oso klitxe italiarra da pertsonaia hori, ez da? Erreakzioari buruz. Espero dudan erreakzioaz Batikoaren aldetik, bueno, ni Vatikanoa banintze nuke erreakzionatuko. Bueno, horren gainetik egongo nintzateke, hau film bat da, eta Vatikanoa beste zerbait da. Beraz, ez dut espero erreakziorik egoterik. Kardenale guztiek esan dute filma ikusiko dutela, baina hori da dena, nik uste dute, bueno, barruan, etxe barruan eztabaiduko dutela, ez dute reakzio publikorik espero. Egongo balitze ere, nik uste dute film hau, ez dijoala politikaz, barkatu erlijioaz, baizik eta botere joko ez jokoei buruz hitz egiten du, ez? Hau bera gertaliteke enpresa batean edo politika arloan, eta bat. Zer hori buruz? Hor elkarlan bat dago, kolaborazio bat dago bera eta ni gaude, eta bion artean erabaki genuen nik ez daukat irudipen bera. Hor tonu bat dago, ez nola erabaki zuen interpretatzea pertsonaia hori, eta bueno, uste dut entretenigarria dela, eta Stanley Tucciren italiarra, bueno, ez da nahikoa ona behar bada, estatu batuarra ere bada, eta bueno, ofizio horri aurre egiteko ez da nahikoa. Hasteko zorionak filmarengatik. Ezinezkoa zen Lorenz kardinal ikustea heroi batean pentsatu gabe, ze haren ekintzak heroikoak dira. Ze eratako heroizidade aplikatuko genioke horrelako pertsonaia bati. Baina nik edizioari buruz edo muntaketari buruz galdetu nahi nuke, akzio thriller bat da, baina ez dago indarkeriarik. Prozesuari buruz beste zerbait esango diguzu, mesedez? Eskerrik asko. Bueno, elkarlan horretan, kolaborazio horretan oso garrantzitsua izan zen aktore bat aurkitzea. Esaten ez den hori esango duena, berak asko behatzen du, asko begiratzen du, asko pentsatzen du, baina ez du hainbeste esaten. Aktoreak bere ariman sartzen uzten digu. Gu ikusteko gai gara, berak pentsatzen duena, sentitzen duena. Alde hortatik gardena da, Ralph horrelakoa da. Eta filmatzen ari genean, ni
esertzen nintzen, begira nengoen, eta pentsatzen jo, ezinezko iruditzen zaite, ulertzea bera sentitzen ari dena. Ia telepatikoa zen, ezta? Uste dut oso garrantzitsua izan zela. Bai, gero edizioa, untaketa. Bueno, bai, horrek denbora asko eraman zuen. Thrillerrek espekulazioa zeukaten 70. hamarkadako haiek izpiatu ninduten, ez? Oso zehatzak ziren hartune bakoitzean, ez? Zegoen zehaztasuna, ez? Dena zen zehatza. Eta filmatzeko modu tradizionala da, atzetik aurrera, aurretik atzera, aurrera atzera horiek daude, baina nik hori lortu nahi nuen zehaztasuna edizioan muntaketan. Eta soilik moztu nahi nuen eszenaren dinamika aldatzen zenean. Alegia, beste pertsona batek boterea hartzen zuenean. Halako batean, esaldi bat, garrantzitsu baldin bazen, norbaitek esan beharrekoa, orduan, ez? Ze horrek historian aurrera egiten lagunduko zigula, bestela nuen mozten, ezta? Eta denbora asko behar izan genuen ezer mozteko, ez? Eskerrik asko film eder batengatik. Ni beti saiatzen naiz, film ezberdinak elkarren artean konektatzen. All Quiet on the Western Front, adibidez. Ez, hori etzen nik egin nuen autu bat edo hartu nuen erabaki bat. Ni enitzen horretaz jabetu, film hau prestatu nuenean, nintzen prestatzen ari No News on the Western Front horretan, ez? Askotan justu kontrakoa egiten dut. Film bat bukatzen dudanean, pentsatzen dut, tira, honek ez dauka zer ikusik aurrekoarekin, ez? Ekintza, lokatza, hotza, hori dana atzera utzi dut. Orain beste zerbait esploratu nahi dut. Film baten norberaren barrutik etorri behar du. Beraz, alderdi bat esploratu baldin badu, baina nekatu egiten da, ez? Elkarrizketa batean bezala, ez? 4 egun daramatzagunean zerbait ez hitz egiten, aspertu iten gea, ez? Nekatu iten gea. Film batekin gauza bera gertatzen da. 3 urte daramatzazu, eta, nekatu egiten zara, eta beste zerbait egin nahi duzu. Eta zerbait aurkitzen duzu zugan, gai berri batera eramango zaituena. Hori egin dezaket, grinaz egin dezaket, bizitza osoan zehar, ze film horrekin bizi beharko dut, bizitza osoan zehar. Oso modu grinatsuan egin behar dugu lan, jakin behar dugu zergatik egin nahi dugun film hori. Eta kasu honetan erabat desberdina zen, aurretik egindakoarekiko. Baina zerbaitek erakarri ninduen filma begiterakoan, asko erakartzen daute pertsonaia batengan zentratzen diren filmak. Hala, nik egin dezaket ikusleak pertsonaia horren lekuan jartzea, ez da? Kasu honetan konklabe batetaz ari gara, baina ikusleak sentitu behar du pertsonaia horren barruan dagoela, ez? Oso presente zaude, kamera, musika, edizioa, dena hor dago bide lagun izateko, eta ikusteko Ralphen pertsonaiak ze sentitzen duen filmean zehar. Eta gidoia irakurtzerakoan, ikusiko dugu, badakit nola filmatu orain, ez? Baina galderara itzulita, bai, heroiaren bidaia bat da, ez? Berarekin, heroi horrekin, bere barne bidaian arekin goaz, ezta? Bestalde, konturatu naiz, bi filmek badutela barne gatazka bat. Barne borroka bat, eta kasu honetan fedea dago, zalantza barne borroka hori, ez? Egunero daukatik borroka hori, ez? Egunero filma behingo dut, beste behingo dut, barne borroka bat dago, eta hortik sortzen da behar duan energia. Gauzak pentsatuz, birpentsatuz, eta Ralphen pertsonaia gauza bera egiten du. Azkenean, askatu egiten da, ez? Askatasuna sentitzen du, haizea sar dadin leihoa irekitzen du eta lasai geratzen da, ez? Etorkizunak ekarriko dion horrena aurrean. Orduan, askatasunerako bidaia bat ere bada eta heriotzatik harago dago,
absoluzio bat dago heriotzaren ondorioz, ez? Aske sentitu daiteke eta baketsu, bakean. Kaixo, Jill Nice, Australian filmingetik. Gustatuko litzaidake kastinari buruz zertxo baita esatea, nazioartekoak dira, aktoreak nola erabaki zenuten, ez? Kardinal oie gorpuztea. Bai, Voldemorti buruz hitzein beharko dugu, ez da? Bai, Ralphek zerbait ezberdina nahi zuen, ez? Voldemort eta gero. Bai, oso divertigarra izan zen, ni Erroman nengoen jatetxe batean gidoia irakurtzen, Ralphekin batera, eta familia bat iritsi zen. 3 neskatotxo eta ama. Eta hor desan, begira Voldemort, eta horrela gertatu zen. Baina hemen aukera paregabea dago, alegia nazioarteko casting bat eduki dezakezu, Italiako norbait behar duzu, han baitago Elisa, Isabela, badaude beste paper txikiagoak ere, pertsonaia txikiagoak ere, eta Ralphekin hasten zara. Barne eroi horrekin hasten zara, eta dena bere inguruan doa garatzen aurreratzen Stanley. Justu kontrakoa izango da, ez? Jarrerari dagokionez, energiari dagokionez, Ralphen aldean, ez da? Eta beste alderdi askotan ere, bai, ez pixkanaka eraikitzen doa. Eta pertsona horiek mundu zabalden ikus ditzakezu, eta hori da zoragarriena. Han, tradizionalki, italieraz hitz egiten dute gehiena eta oso ingeles gutxi, baina filmerako erabaki genuen, lingua franca ingelesa izango zela. Eta saiatu nintzen italiera, gaztelania eta latina ere txertatzen, alik eta nazioartekoena izan zedin. Isabelari buruz behar bada zirkulua izteko, emakume bakarra da, film honetan, eta naiz eta pertsonaia isila izan, horrelakoa baita, haren papera, txoko batean egon behar du, eta zerbitzatu egin behar du, baina boterea badauka, ez? Enigmatikoa da, badauka presentzia bat. Begiratzen diogunean, danok ezagutzen dugu, jakina, eta begiratzen diogunean esaten dugu, berak badu indarra, ez da desagertuko. Nolabait fokua erakartzen du. Eta uste dute hortan dagoela gakoa. Ralph oso eskerroneko dagoela, esango nuke Voldemort eta bestelako paper asko ere bai, bere bilbidean. Kaixo, Benjamin Schmel, aktorea, Amerikar Germaniarra, galdera asko dauzkagu, baina bi besterik ez dizkitzute egingo. Aipatu berri duzu, Ralph dela pertsonaia nagusia, Stanley daukagu, oso konsolidatuta dauden beste horiek ere badauzkagu, baina hala ere casting bat egin zenuten, audizio bat, ni bezalako aktorentzat. Zein da, edo nolakoa da erabakiak hartzeko prozesu hori, eta ze eragin dauka zuzendariak horrelako casting batean? Honek castingeko taldearekin batera, eta ekoizlekin batera ere bai, antzezlak aukeratzen ditugu, paper bakoitza, pertsonaia bakoitzaren bueltan erabakiak hartzen ditugu, eta audizioak antolatzen ditugu, parte hartu nahi zuten aktore guztientzat. Garrantzitsua da haiek gurera etortzea eta sentitzea paper hori egin dezaketela. Eta beste aktore horiekin lan egitea. Batzuei ez diezu casting bat egingo, ez dago beharrik. Baina casting nagusia egiten duten horiekana jo egin behar duzu, baina hor senak agintzen du, nolakoa izango den filma, ez da? Buruan daukagun hori, baina azkenean
filmaren gakoa dago izarrean, ze horrek energia bat, tonu batek hartzen du, jokatzeko modu bat, eta hori ez duzu aldatuko. Hori horrela izango da, ezin ditugu gizakiak aldatu. Nik gainera ez dut hori sinisten, aldatu nahi hori, ez du sinisten. Ez, beraiek dakarten indar hori edo energia hori erabiltzea sinisten dugu, filma hobea izan dadin. Kaixo. Bai, esan duzu, botere joko ez diardula filmak, baina zer esaten digu filmak gure gizarteaz? Bueno, ez dute arroa izan nahi, eta pentsatu nik esan dezakedanik edo, bai, esan dezakenik nolakoa izan behar duen gizarteak, nola ikusi behar dugun, enuke horrelako galderei erantzun nahi, baina nik uste dut interesgarriena dela, ateak ixten direnean, babestuta gaudenean, sekretuan gertatzen direnean gauzak, hor bakoitzaren izaera ikusten denean, botereak horrelako giro berezi batera eramaten duela jendea. Ez da oso zaila dela horri aurrek egitea, ez? Azkenean, Ralph berak ez du kargua nahi, baina esaten du joan izango litzatekeela, ezta? Eta edozein eror daiteke botere joku horietan. Eta egunerokoari edo gaur egunekoari erreparatzen baldin badiogu, muturrekoek, borrokak egiten dituzte, baina, ni baikor nago pertsonaia nagusiaren begirada horrekin, ez da leihotik begira, kanpoan daukan munduari begira. Nuke esango munduko kardinal aurrerakoiarena, baina egokitu zaio estatuskoa gidatzea, eta lako batean konturatzen da behar bada etorkizuna ezberdina izango dela. Jakin nahi nuke, zer nolako ikuspegia izan duzun historiaren aurrean? Nolako izan zen ikuspegi hori hasieran? Nolako izan zen liburu hori aurkitzea? Nola sortu zitzaizun ideia? Eta zer pentsarazi zizun? Honi buruz film bat egin nezake? Edo berda norbaitek gomendatu zizun? Jakin nahi nuke nola abiatu zen filma, ez? Prozesu hori nola izan zen? Nola erabaki zenuen merezi zuela hori kontatzea eta film bat egitea? Duela 6 bat urte, gidoi bat jaso nuen, Tessa Rosen lehenbiziko zirriborro bat, film honena. Tessa Ros ekoizle bada, bihotz oso handikoa Inglaterrakoa. Eta ni oso zalea izan naiz, beti izan naiz oso zalea, beste gidoilari batena. Haren gidoiek beti daukate trama bat, istorio bat, baina hori bigarren maila batean geratzen da, beti egoten da zerbait indartsuagoa dena, arima, zentzu sakonago bat, ez bigarren geruza bat, eta hemen bigarren geruza da zalantzari dagokiona, eta filma hori buruzkoa da, eta horrekin konektatu nuen, eta Ralphek ere bai. Eta hori da, arrazoi bakarra filma egiteko eta baitare Ralph egitea erabakitzeko, ez? Barne gai hori eta horregatik jarraitzen dugu lantzen, garatzen istorioa. Thriller bat dago, konspirazio politikoa, hori beti egin nahi izan dut, baina ez da hori bakarrik. Ez da gor trama bakar bat, ez badago beste zerbait azpian, zentzu, sakonago batekin bat egiten duena, zergatik egiten duguna, ez? Eta horretan ari gara lanean, oraindik ere. Uste dute 4 urte terdi behar izan genituela filma egiteko, filma finantzatzea, eta baratzaile bat izatea, Espainian parte hartzea erabaki zuena, mundu zabaleko jendeak bat egin zuen, eta bakoitzak filmaren zati bat finantzatu zuen,
garrantzitsua da baita ere, talde egokia aurkitzea. Eta pentsatzen jarri ginen nork egin lezake pertsonaia hau, hasieran ez genekien, eta goiz batean tosari deitu nion, eta esan nion, Ralph izango da, deitu egingo diogu, eta hortik aurrera, gidoian lanean jarraitu genuen, eta handik 6 hilabetera edo biali genion Ralphi, eta hor iritsi izan abia puntua. Ja, izarra hor daukagunean, pertsonaia nagusiak erabakita daudenean, hortik aurrera, ja, zentzu bat izan dezake filmak. Eskerrik asko. Nolakoa izan zen filmaketa, Txinetxitan egitea, ze, parte batzuetan benetan Vatikanoa dirudi, ez, eskailerak adibidez? Bai, Vatikanoko museoen antza handia daukate, hor ikusten den leku batzuek. Erroma osoan barrena filmatu genuen, leku askotan filmatu genuen. Eskailera hori Erromatik ordu betera dago gutxi gora bera. Baina zati batzuk Erroman egin ziren pixka bat, hemen pixka bat beste leku batean, saiatzen zara, eraikin bat aurkitzen eta dena hor filmatzen, baino enitzen gai izan horrelako eraikin bat aurkitzeko, atera den bezalakoa izatea nahi nuen, eta kokapen ezberdinek, leku ezberdinek asko inspiratzen naute. Kokapenak dira pixka bat kastina bera bezala, ez da? Taldeak emango dizu, aktorek emango dizute filma, baina zenak esan behar dizu baita ere, ez da? Uste duzu pertsona egokia daukazula, aktore egokia daukazula pertsonaiarekin, lekuekin gauza bera gertatzen da. Ze behar bada, bila ibiliko zara, hilabeteetan zehar, eta azkenean, Txinetxitan egin genuen Kapilla Sistina deritzon hori, Santa Marta gaztelua ere bai, Txinetxiatik gertu, eta, gelak pixka bat berreraiki egin genituen, bertakoak ez dira oso atseginak, nahiko hotzak dira, ez da oso isolatuta sentitzen zara ateak isten direnean, klaustrofobia puntu bat sentitzen da, han bertan egonda. Arratsaldeon, Hungariatik nator, kazetaria naiz, nire bigarren aldia da hemen, zinemaldian. Uste duzu etorkizuna dagoela A eta B kategoriako zinemaldientzat, ze erronka handia dauzkate, adibidez COVID duela gutxi, ez da, hor arreta, interesa, aldatzen dijoa, ez da, etengabe. Zure aurreko filma, No News on the West Front, Netflixen aurkeztu zen, estreinatu zen, beraz, nola uste duzu lortu dezakezuela milaka lagun filmak ikustera etortzea? Zu Hungariatik etorri zara, ez da? Alemaniako norbait, Brasilgo beste norbait, Australiako norbait, hemen jendea mundu zabaletik etorri da ona, aretonetara, gertakari kultural honetan parte hartzeko, ez? Esango nuke hor badirela zutabeak, badira mugarriak zinemaren munduan, eta horregatik egiten dut nik hau, ez? Film hau eukitzeko, eta zinemaldi batean estreina eta ikusteko zenolako erantzuna jasoko duen. Ze film bat egiten dugun ez dakigu nola hartuko duten, eta hori zinemaldi batera eramaten duzunean, ze film bat zurea da, egiten izaren bitartean, baina halako batean norbait etortzen da ona, eta etortzen gara ona, eta uste 1.300 lagun sartzen direla zinema aretoan, erraldoia da, ikaragarria da, eta ja filma ez da zurea beraiena da. Beraz, uste dute esperientzi hori oso interesgarria dela. Eta benetan uste dut, gero eta garrantzitsuagoa dela. Eta gauza bera esango dut,
maybe we have to think about which movie Filmak zinemetan ikustari dagokionez. Behar bada planteatu beharko genuke ze film eraman behar diren zinema aretoetara, eta zeintzuk ez, beste batzuk telebista plataformetan eman daitezke, asko daude, eta behar bada denek ez dute arrakasta izango. Ez daukat ez zertan komertziala izan, baina ezberdina, ez dakit, goizean jeiki eta pentsatu behar dezu, hau ezberdina da, ez da, sekula ez dut horrelakorik ikusi, eta hau zinema batean ikusi nahi nuke. Nik ez dut inoiz sentipena oberik izan, zinema areto batean nagoenean baino ez, erreakzioa ikusten ditudanean, batzuetan denek berdin erreakzionatzen dute, beste batzuk ez, eta hori streamingak aldatu du gure industrian. Baina uste dut oreka bat aurkituko dugula, eta film batzuk streamingerako utziko direla, eta aldiz beste batzuk pantailetara eramango direla, zinema aretoetara, alegia. Baina zinemaren magia, film bat egitaren magia, jendearentzat, ikusleentzat, eta hori esperimentatzea aretoetan egiten da. Antzerkia bezala da, ez da? Antzerkia hil egingo da? Ez da hilko, ze denoi gustatzen zaigu, eloia altxatzen danean, zuzeneko hori ikustea. Eta guk, zinegile garen aldetikan, ardura bat daukagu, erantzukizun bat daukagu, filmak egiteko, ezberdinak izango diren filmak egiteko, takilan funtzionatuko dutena, jendea etor dadin, eta pentsa dezan, hau ze divertigarria da, inoiz ez dut horrelako ezer ikusi, edo malako batean txuri beltzeko film bat, 2 orduz, kamera mugitu gabe, kontua da, filma ezberdina izatea eta nahikoa interesgarria, lehen ikusi ez dudan zerbait, horrek ekarriko du jendea zinema aretoetara, ezberdinak izatea, eta horrelako gertakizun berezia izatea, bertara joan eta ikusi ahal izateko. Ni orain, korrika joango naiz zinera, alduan guztia ikusteko film asko baita daude, iruditzen baitzait berriak direla, alegia ikuspegi ezberdin bat ematen dutelako. Eta ez dute sentsazio bera izango etxean ikusten baldin badut, askoz lehenago aspertzen baitzara. Barkatu baino ja azken galdera izango da, bukatuko dugu galdera honekin. Azteko zorionak filmarengatik. Telebistako telesailak maila berean daude, filmen maila berean, ez bakarrik ikusleen aldetik, baita horrek kontuen aldetik, eta bertan lan egiten dutenei dagokienez. Zuk bietan lan egiten duzu filmetan eta telebistako telesailetan. Jakin nahi nuke, modu ezberdinean egiten ote duzun zure zuzendari lana. Ze batzuk esaten dute, telesailetan film luze bat baliz bezala zuzentzen duten. Jakin nahi nuke zure teknika aldatzen. Ez, nik ez dut inolako alderik egiten, berdintzai telebista, zinema izan, niretzat film bat da. Telesaila dituko diogu, nahi badugu, zinema film bat, nik ez dut alderik egiten, nik berdin lan egingo dut, gogor lan egingo dut, bihotza jarriko dut, saiatuko naiz lortzen ikusleak sentidezan, nire eroiak sentitzen duen hori. Esango nuke badagoela alde bat, eta da idazterakoan, hor badago alde bat. Alegia, historioak 6 ordu irauten baldin baditu, film batean ez dakabituko, ez dituzu 3 film egin nahi, ez? Telebistako 6 ordu egingo dituzu, asko dagoelako, ez? Kasu batzuetan 5 liburu hartzen ditu, gaztetan irakurri nituen liburu batzuekin maitemindu nintzen, eta horietatik telesail batera nahi izan nuen. Hori ezin zitekeen zinemako film bat izan. Beraz, hor badu zentzua telesailak. Patrick Melroseen kasua izango litzateke hori adibidez. Baina batzuetan ez dugu pentsatzen filmaren arkuak ordu betean amaitu,
amaituko dela, ez? Behar bada hor gailur bat egongo da, eta datorren astean ikusiko dugu urrengo gailurra, ez da? Eta nik uste realizazioak beti bikaina izan behar duela, eta mugak bultzatu behar ditugu, eta aurrekoak baino hobea izan behar du, edo zen gauza dela ere egiten duguna. Cohen anaiekin elkarrizketa bat izan nuen, Fargo hori buruz hitz egin genuen, esan ziguten, galdetu genien ea telesail bat egin zuten, eta biak esan zuten ez, guk Fargo egin genuen, eta kasu horretan galdetu genien, zuek zinema zizendaria zarete, eta ez telebistakoak, ez da? Bai, gure ikuslek zineman ikusten dute, baina gero iPadean ikusiko dute, plataforman ikusiko dituzte baita ere, 25 film egin dituzte, zuzendari horiek. Gehienetan, haien filmak, jendeak etxean ikusten ditu, ordenagailuan, tableta batean, hori Cohen anaiek beraiek esaten dute. Azken batean banitatea ere bada, ez da? Esatea, tira, nik zinemarako filmak besterik ez ditute egiten, ez? Gauza bera da. Baina historia ezberdina. Mila esker hemen bukatuko dugu. Mila esker zuzendariari. Eskerrik asko.